Eskaini nahi genuen guk gure zatia, ta etortzeko hartu da erabakia. Irratia da euskaldun askon lubakia, gure etorkizunan pozaren jakia. Irratia da euskaldun askon lubakia, elektrokardiograma bat da irratia. Agurren zule urrengor arte, ez zaizulako inporta, motibo baten alde geunden gaur, eta ez ezeren kontra. Ja 10 urte dauzka antxetak, onena nola ez opa, koskortzen segi dezala beraz, brinkoka eta saltoka, lendabiziko hilerokoa, laister jetxiko zaiota. Buruko minik ez izateko, bukatu beharko garaiz, etorri gara, ni behintzat handik, Espainia aldeko usaiz. Antxetan alde kantatu behar, ta aukera ez denez maiz. Gure saioa hemen utzitan, gaurkoan umore alaiz. Inorrek penik sentitu badu, ni zuen zai egongo naiz. Inorrek penik sentitzen badu, ni zuen zai egongo naiz. Antxeta irratia onena ematen, 10. urtea betea du aurten, eta bukatu nahi dut ustea esaten, naizta ez den erreza mundu hau jasaten, segi dezagun hola garena izaten, segi dezagun hola garena